Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspe zagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure dila. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, Zirilo eta Metodio anaia santuen bidez, eman zenien evangelioaren argia herri eslaviarrei. Emaiguzu zure irakaspenak bihotzez onartzeko grazia, eta egin gaitzazu egiazko sinismenean, eta fedea aitorpen zuzenean bat egindako herri. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baitan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari, jaunak Leviren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedinkatzea, eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen duten egandik. Egunero zaitut bedeinkatuko. Zure izena menderen mende dut goretxiko. Bertan dago jauna deitzen duten egandik. Haundida jauna guztiz goresgarri, haren haunditasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoen evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan jaunak beste 72 ikasle izendatu eta bere aurretik bidali zituen binaka. Bera joatekoa zen herri eta leku guztietara, eta esan zien uzta ugaria da, baina langileak gutxi. Egin beraz otoitz uzta jabeari bidal ditzala langileak bere uztara. Zoazte, arkumeak otso artera bezala bidaltzen zaituztet. Ez eraman poltsarik, ez zakutorik, ez oinetakorik, eta ez gelditu bidean inori agur egiten. Edozein etxetan sartzen zeratela esazuelen bizi, bakea etxe hontakoei, eta han bakezalerik bada, haren gainean kokatuko da zuen pakea. Bestela berriz, zuen pakerik gabe geldituko dira, geldi zaitezte etxe berean, eta jan eta edan daukatenetik. Zor baitzaio langileari bere saria. Ez ibili etxez etxe, herriren batean sartu, eta ondo hartzen bat zaituztete, jartzen dizuenetatik. Sendatu bertako gaixoak eta esaiezue, hurbildu zue jainkoaren erreinua. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak ospatzen ditu San Zirilo eta San Metodio. Oso santu importanteak batez ere Elizaren ekialdean.
pentsatu behar dugu, haiek herri eslaviarren apostolu bezala konsideratuak direla Juan Pablo Bigarrenak, aita santuk, dedikatu nahi izan ziren entziklika bat. Bi santu hauei, ez da oso ohizkoa, santu konkretu batzuei dedikatzea entziklika bat aita santu batek, baina Juan Pablo Bigarrenak egin nahi izan zuen Slavorum Apostoli, eslaviarren apostoluak olako izenburua jarri zion Juan Pablo Bigarrenak, eta batez ere gogoan izan da zen olako lana burutu zuten herri guzti horien artean. Ez bakarra lan espirituala, baita gizarte lana ere esan genezake. Haiek hango hizkuntzan soinuak eta kontutan hartuz, alfabeto berri bat sortu zuten. Gaur egun hizkuntz askotan erabiltzen, batez ere hizkuntz eslaviar askotan erabiltzen dena. Errusiera idazteko, ukrainiera idazteko, bulgariera idazteko, serbiera idazteko, makedoniera idazteko, hizkuntz askotako, batez ere hizkuntz ez eslaviar guztitan, beste hizkuntz eslaviar batzuk alfabeto latinoa idatziz erabiltzen direlako, esate baterako polakoa edo eslovakoa, eslovenoa, kroaziera, baina bestek erabiltzen dute oso aproposa delako, pixkat Greziako alfabetoa kontutan hartuta eta modu hortan sortu zuten alfabeto berri hau. Eta horrek izugarrizko zerbitzu egin izan dio baita ere zonalde guzti horietako gizarteai. Zoritxarrez, gaur egun ekialdeko kristau gehienak, denak ez, baina bai gehienak, Eliza katolikoarengandik aparte daude, ortodoxoak baitira. Horregatik, gaurko egun honek, nola baitien gonbidatzen gaitu, batasun horren alde erregutzera eta batasun hori irrikatzera. Eta batasuna irrikatzeko horreneko pausoa da maitatzea. Gure herrietan, orain berri arte oso zarraroa zen, ortodoxo bat ikustea, baina gaur egun oso normala da ortodoxoak eta gure artean egotea. Bai romaniarrak, edo bulgariarrak, edo ukrainiarrak, edo euskalo zein herritako ortodoxoak egon daitezke gure artean. Ez bakarra katoliko orientalak, ere daude katoliko orientalak zenbait tokitan, baino beste ortodoxoak direnak ere maitatu behar ditugu eta bilatu beharra daukagu elkartzen gaituena, bat egiten gaituena, fede berbera bai daukagu. Motibu historikoengatik, halako zisma ikaragarri bat gertatu zen 11. mendean, eta geroztik 1000 urte daramazkigu eta oraindikan ez da soluzionatu. Baina gure irrika eta gure erregua bide hortan joan beharko litzateke. Hoxe eskatuz Jangoikoari laguntza, berriz ere Jesusek nahi duen bezala, hartzai bakarra daukagunok hartalde bakarra osa dezagun. Gaurkoan eskatzen diegu, bi apostolu, bi evangelizatzaile, eta gainera bi senide hauei eskatzen diegu haien laguntza, haien argia eta haien su hortatik ere guri pixka bat eman dezaigutela. Begira jauna begionez, Zirilo eta Metodio santuen oroitzapenean zuri jaun handi horri aurkezten dizkizugun emaitzak, eta egizu izan daitezela maitasunean zurekin adiskidetutako gizadi berriaren ezaugarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna,
Aita guztiz, santu jangoiko al guztidun betiereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen edarra zindar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argilo erakusten guri zure maitasuna, zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide edarrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen horregatik guk ere aingeru eta santu guziekin batean goresten zaitugu jauna pozo batean kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zerlurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatu da jaunaren izenean dotorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zugarrez etorri arte, hau dugu garri ona. Horregatik jauna, zure semearen erioza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora lehon, gure ita santu eta hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure sendideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu Santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren Santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guzti den horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, amen salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure ita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zure zurregetza, zure guskote indarra orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zure esana da, apostoluei pakea uzten dizuen ere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna errege bizi goizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroke jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erroke jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak jauna, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazutz bat eta sendatu.
Egin dezagun motoiuz. Hoi jainko, garri guztien aita, ogi bat beraren eta espiritu bat beraren bidez, betireko jai otorduan partaide eta oinordeko izaten ematen diguzu, Zirilo eta Metodio santuen jai honetan. Egizu bihotzonez zure seme alaben herri osoa bizitadila fedean bat eginik, eta ereiki dezatela elkarrekin zuzentasunaren eta bakearen erreinu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espiritu egin berinka zaitzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean.